Egun oma beste egun batez, nire jarraitzaile ezaten guztiei. Gaurko hontan etorri gea, Ataun San Gregorio auzoa, hemen bere ezaugarri nagusitako bat onoko sekuoi hau da nontaxe. Eta gaur hemengo da ibilbide bat, hemen dio, erreka ondo hontatik. Ibilbide politxea marra, desenteko altura hartuko deu, haitxu eta aretza ioko gea, eta, ea guztoko zuen. Kotxe hortxe plazan utziko dut, hemen zubin eskubita hartuko dut. Hoxe. Hortixeti etorria, handa opinio sekuia izan izatena, eta bixe daba San Gregorio. Hor zutei taberna eo moka bat nahi batzua. Gu gaur ringo deuna da Lauztierrek aldea, mendio gora io. Eta beste behin egin da dautu hemendik bere jetxi, baina gaur hemendik gora igoko. Hemen pixak grabauta dauket besta bideo baten hor Barandiaren museoa da. Gu gaur hemendik gora ingo dugu, Egurru zaia, pinu zaia. Egurretan nahi. Hala. Guk hemen digora ingo dugu, vale? Venga, ba. Pinu zaie, kuanto? Ben, egurztalen kamionak eta zaudeak eta... Hemen gaur ringo duna da, Lauztierrekako bideo hontan gogoraino ioko dea. Lizarra behilatu harta. Besta bideo baten ere, kanaleko besta bideo baten bilatuko zue. San Martinik ateatzen naizena. Nola dauket, Otamotz eta izen dauta dauket. Otamotz eta bat eta beste. Atxurbia igotzekoa. Atxurbia igotzeko bideon, pista hau jetxukin. Eta orduan gaur igual, bastak izan grabatukoetan. Sarrera ikusi zuek nundidan, eta gutxi bera bide gurutze grabatuko izkizu baina, beste lanintzat Lizarra beti gora grabatuko gehiago. Venga. Horra ese gora. Horra ese no, tipo raro. Bakarrik izkidan. Hau txese gora jomarra, bale? Haitxuko igura hoxe da. Igura kainero xamarra da. Hortaz da, ingo duz erratxe. Gaur gaina, bero dago. Ato gauen Iruñan ginen, gaur logutxe indani. Eta gauen bueltan ia ordu baten, eta 28 gradu, 29 gradu markatzen zen. Eta hemen baino 22 jartze jorron, pixutxue, Pixu edo, baina, zerbait ingo du. Lauztiazpikoa. Lauztiazpiko basarri hau. Bide bat zidun da perrogeita meretze. Nahiko berdia. Hemen itxaurre. Itxaurre ondo. Hau esango gora, Lauztierreka auzoa dala, bale? Auzoa. Bai, auzoa. Auzunea, zeta nola zen. Bete gartzen, no? Itxaurre. Lauztiazpi. Zaharra da, baina, Justu gentien
Etorreran aurtengo egin behar dugu. Zagarrak ematetzen intxaurrondo baten gainen orduan. Intxaurrondo markatu dut eta zaharra dara orduan. Oia, aproposa. Baltzatxoa. Venga, mesa itxuko dugu. Bueno, esan da bezala, bale? Hoxe haitxu. Gainekoi. Lizarra be, hortxe dau. Hortik gora. Bizkia sufritzea tokatuko zaigor. Bero iteo pixue dau. Eta... baina, bueno. Horputza ire kaina pixea deman barran dau. Guztaldu horretik. Hala. Igartza garate berri, igartzate arratine. Itzate berri, arratine. Zuti gora. Bueno, hementxe guatzala gainen, hor gizona daun hortan, hoi da Lauztiako baserrie. Hortxe dau ezkerren lurren, onago tuberia dezala, usta lure edo esaten diuna. Zue pasatzen zeatenen hemen oinez, ikusiko zu, Ikusiko zu ez usai oten dan, Ur sulfuro txua esaten zaio dala. Usai ez celebra, Bertako gizona zen hor da, nahiz atrabitu grabatzea, baina, bueno, hortxe dago, vale? Horre, balkoi txiki horren azpin ezkarren, lurren tuberitxu bat eta horratatzea. Horratatzea gure, usai, Eta esan dit, bertako baino kanpoko fede gehiago daude, gauza otan. Eta grano gauzkenan eta gazaleen daula, orduan, bakizue. Azalen balin bagoz grano geho, hor hartute igurtzio, ez da gipa. Zein markoan, baina, bueno. Hori, norbe ikusi barko. Hala, zaitxu ingo du, bale? Hau da, Lauzti berri. Hala, guk aurrea. Bueno, men geto zegora. Jo, nire, kontulari, no? Eta... bate ingatu, beste ingatu hitz eta pizz da. Amarrak eta bondi hemen teletxeaz nire baina. Luzio, zala hor da beste Lauztiako gizonaz ezautu eta... Bueno, ikusten ez Lauze parajean, Lauztiarrak hau da, hemen... Oxe, bailaratxo txikia dezala ikusten duzu, sangrerotik barrenea sartzen dana. Eta, bueno, jende asko ez da bize, leku lasai da. Oixe. Lasai. Teletxe, hementxe, basarria. Atan gondin eta bat izango batxea. Hala, batzen gora, gu bidean zaituko du beti aurra. Hementxe, eskandala txakurrana. Jesus behiz. Zin ez tardaun hor. Hau teletxe berri. Zin, gaurro niño rizia baina. Xo. Teleri etxe berri. Eta haure nahiko etxe berriak. Telei. Bueno, hemen beste esplikazio txoat. Mango izan. Horbiro beroazeok. O beroazeon, ikaitzen badian, emakumea, itzen dian. Beroitin, pixu ezean. Atzo gauen, ordu batean hemen diruta 8 gradu. Bueno. Lauztiarrako bidea hau da, hortik gatoz. Eta hemen igora zaitzo Lauztiturri taldea. Hemen da pista bat, ikusten duzu. Hemen dijutea, edo Muskia, edo Aretza. Hemen dik, 3 kilometroa ezkerra desbio bada. Torrek ematen gaitu handio Muskiko antena. Gero nola Muskiti bera jetxi gardean, esango izuet, zen pistadan justu honea esekartzen duena, esango izuet.
Ezkerrako bide hartu ezkeo, eskubiko hartzen badeu, jundik edo palata edo aretza. Eta bide esango izat ze pistaan. Zati horren ondotik, bera jetxi barro, bale? Bueno, baina iguerea, hemen ingo du, bale? Gogora gortik gatoz, hau ez dugu hartuko, hemen digora zaituko du, bai? Ega, bazen. Ja, arkibet eta kamionak, ezin frenauen. Egurtzale. Han bera egin deskargatzen sobrare. Hemen goiti hartzen digonek mendiko goadan kamion batekin. Eta bera etorriko dekargabarea segurazki trailer horitako egurrotakoa. Bida, mintxe ditzuk. Ustu xatxuk ditzen momentu. Antzio, prozesadora, bida. Zuen ez da? Zer ikusten den kamara txiki honekin, ez tek. Prozesadora, bize da baina. Zazpiko kamion ezen gai. Negoi emintza prozesadora. Zatz espazue, obratako, kanteratako, lagarto, hotxe gintzen erditi artikulatzen dien oitako. Baina, guitzen duen, pluma antzekoat. Besoa, peinu heltzen diola eskukin pastitxita, azpeinu bitzen da. Motozarra da zela praste baitzen da. Gero rodio batzukin nahi dan lekoen joa ematen da. Eizen moztu eta neurria mozten da. Eta hanezan zematen ean ere mobileko kamarakin grabatzen dean, da txartatzen dean bideozatiat. Bueno, esaten nizuen bezala. Hortxe haidea. Eta hor ikusten da noi, kabinea eta hola, geldi da baino, prozesadorea deitzen zaio, eta oso ondan zematen bideon. Horre geltzen dio besokin pinue, azpitik abaitzen do, mingain bat eta goletzara tra, motozaratatza. Zarek abaitzen do, eta, baina bueno, eta preziatzen orduan ez arratzen. Ega! Kotxe datoz da. Nunde dituken. Hortxe eindako pilo guzten, guztalen kamiona etortzeko nea hartzen dik, eta ematen dik. Haitu, desente pinu atatzen dik, zorrare. Eta hemen lauziturretako behitei. Lauziturreta. Ziturreta originala huedek, baina hau gerozti egin dago, egok arrezpana. Hoixe edek laziturreta. Betikoa. Zapate mazparrega zik eutzin horiat. Bueno, hortxe ere egin dio ba. Ezketaldiat gizon bat ez diat izen ez da etzik azein da. Laziturretan bi izea ometuk. Bi familie. Toi ditzik azein zan. Nik ez du alotxe egi izan hau kontate gola, baina nezurre giztia zamaz. Zein gozo ba, hortxe joan, sobrare gorriñe jotazuzkek tomateatzuk eta bestan bat ozeugan hor aparte eta hoi salbau nahien da makine pasabartola eta sare kontralotuko tezo makinekin ez arrafatzeko. Bueno, egi izan edi eta eta egola xibotatezik bero pixuo gaur zela, barnaze arteare kostatzen da noita bat. Eta, zein gozo ba. Mentxarreka kontra, bueno, enbestan. Zortzeko ben. Ostia. Zer dago egin. Burnion ditugu egin. Euskalo. Bueno, guk aurrea, bale? Honi bidea hundiz edo eta hitz eta pigitzen hau eta gau ez hor. Bueno, hemen txegatu zela, hortxe lauziturrita berri pasatu deu. Hemen ja asfaltoa buka oitea horria porlan aztea. Eta hemen, bueno, kuriosia bezala kargaderoa. Kargaderoa zan, o kargaderoa da, o ibiltzen taleno montatzeko zeba ganadu edo kamiona jarri hola atzeaga, kamiona o remolkea o
Behartzana, okerrezpanao, Okerrezpanao. Hala. Behize aldapan zeitzen duguk. Hala. Urotxa, erra. Hala. Zubitxo, fijauen, Lego curioso. Curioso cuánto, Zerrizku da euskera hemen ingurun. Jakin egin be. Claro, hemen besta bat, Hortik goiko hortako gure, hemen dio alde hortako. Hala ba, venga, hemen tipitapaia tontortzen juten da aldapea, bai. Penditzea hundi guaiten juten, hala. Una dauke hemen freskura entxen guatzala. Dena estali edau pago egin daula eta errekako freskurak laun diken dio. Zun? Venga, bazen gora. Bueno, hemen txegoran gato zela gaur kizta mero jo baina. Iturria hemen presko-preskoa, Eta nola honi zen da honek, baina beharki asko sartzen da. Presko-preskoa da, betire eskutan hartu gure bat pare, bale? Hala zerbait joan bardan urzorrin bat, o holako zerbait jo. Beti oitxuro juki. Eta, boixa. Entxe pistan gora zeitzen du, bale? Tramo desentekoa da, orduan, lasai hartu eta aurrea, bai? Venga, ontxe hor ja, urrutxu baserri okerrezpana. Ega. Bueno, hemen urrutxu baserria, urretxu baserria, bale? Hortik gatoz, hemen bidegurutze da, ezkarretik hartu behar du, bale? Ustoi baserri bat eguta, Bordagaztelu berri. Hoi utziko deu, eta hemen gora zeituko deu. Ega. Bueno, hortxe gatoz urrutxu baserretik gora, eta hemen izuazal dau, baserri. Aspaldi izuazalgo, Andrea. Jo, izenare, ostia, zahaztu intzat baina. Nola zane, kago esos. Ustek, aspaldi joxipak inotartzen ditzen, hilo baba izan. Bueno, itze eta bitze, kistana baina izketan da. Kistana jaten eta bain dio, horti goiti buelte egin behar dugu. Lizarra behio, eta okerrezpana haitxu horko ixe da. Gau, eta izozko okerrezpan nago, Izozko hoi eta gehan aretza, eta aretzatik handi behere inbarko du. Okerrezpan nago behintzen menditan, Estela bat ematek zuzen dugu baina. Eta, boixe. Hemen txe besta itxurritxo bat. Kuk, mendigora zeitu gara. Hemen txe, zoazal baserri. Zorru zabal. Beti euki lehen hau etxeek eta, hola, eraikin desberdinek eta halako misterio bera, ze politia daun baina. Hemengo lora okin da, Ze dotorek, hemen die privilegio holako lekutan bizitzea, Bagarri bai, gaur raunen beste gauza batzu bilatzitxula jendek, herritako meiko etxea, o frontoia, edo ez du baloratzen holako leku baten bizitzek zer dauden. Zen duzu? Beida. Bai, hoixe inbar duguk. Bai, hoixe. Guk hemen duguen piste hartuko dugu, torti lizarra behatako ga. Haitxu aldapea da hor, potentea. Izozko eta aretza. Eta gero hortio, zuilo aldea, jetxiko gea, muskia. Muskia da hortxe pixat horren bestalden. Eta gero, haren haustik, kibitatik, iturritza jetxikoa eta sangarrura bizetorikoa. Vale, hor, ataungo domoa. Hortxe dago. Ataungo baina, Jesus, mendiurkilo hoi. Mendiurkilo baserria, ustaki bankera hona zeinena dan, mendiurkilo, amundago txantxorra hortxe. Ara, asmatzen dean, ala, ondo asmalkoet. Hauxe, amunda. Baina, kamara txatxo honekin, ez, gezki esan dut, hau ez. Hau, amunda hau. Hementxe mendiurkilo, amunda hoi.
Zaidu argikin ondo muski hemen txeatzen. Eta hoi haitxu, izozkorra horren aretza anlizarruzian atzen. Intxuskuan, txentxorra anaten atzeko altue, idumu bata o idumu bat izango atzeko gue. Eta gaur ebi indarrotean, no? Me cago en sos, a ver, gaur ezurra bardean. Huelte, hone etortzen ez aldiero. Arrolla egiten meni izkera jendekin, guztu daten ez da. Bueno, oantxe aurkia horra aurrexego desbidera bingo da. Eta sartu da pistan, lizarra behatatzeko. Venga ba. Bueno, también gatozela desbidera bingo da. Vale, hemen bide gurutze badau. Basta, basarre badau karrazpan hau. Hemen ikustu zeia bideo hona edana buka oitela hor jato egun nogin dazte. Bordagaztelu. Ez dakit hemen sarrera. Ez dau, eroitako zarra dan, atzen berrie, bueno. Ez dara sartu nahi, vale. Hemen izartuko da, vale? Horti gatoz. Eta, horti izaitu partez. Hemen izaituko du, vale? Venga ba. Boixe, esan da bezala, vale? Hortxe desbide dauko geha. Eta hemen, pista hontan gora ingo du, beste kilometro eta erdi bat, eola goma, vale? Venga, hasta hain politxeta. Ez grabako. Hemen txik guztien duzue, ze perfil inbardu, vale? Hortik lizarra behatatzen gauz, lizarreko txabola, hortxe. Zuaito pasotagan. Hortxe dau. Lepo hortan lizarra beko txabolea. Zarrego gazteko indago, bueno, gazteko. Haitxo jo berdu. Hortxe da balapa potente xamarra da. Eta gero, gainez gain hautza. Handio, non bestaldea, muskia. Eta gero... Eta hoxe... Ai. Bai, garratzen nahi. Garri patxetan eok, motaz. Gero sargori tindik, gaur zailen zortzi behatzi dek. Zailen behatzi eta... Tokiston bero aintean gauen da. Guen dire, ala xiziok. Ego zazue. Eta bazar. Privilegiatu batu baitek egizan. Ziga, zemat apresiatzen duen, baina bai, privilegiatu baitek. Itxusi egatzen dek, holaxe borda o pista bideok. Nio estela? Ikusgarri bidet. Venga, bideo ontan txesaituko dio, bai? Ikusiko izot, eta ea relazionatzen duzuen aurretik egin dena besta bideo batekin. Hau da, San Martin igion izena, ota motzen gora, gartza eta baserrioetatik aldarretatik gora, atxurbia. Ikusiko zuez, puntuta ginen, ordu nahi nahi bat dana batea, egin dik ez. Igual gaina, dibideo egin bat itzen bat, igual montajetxo bat o ikusi nahi batzu, bueno. Zerra jingot. Venga. Bueno, eta hemen gatozela, hemen kontuz, hemen dijarretxu bat da, bale? Eta hemen txaiegu apuntxu batea, lizarrabeko gaine hoxe dau, hortxe dau, tontorroi. Hoi nara zikin dut, hemen garoa eta larra eta sasi eta herrikerikin, baina nik aurreko bideo baten badauket otamoztik buelte egin da naunen justu hemen dixe pasau nintzen okerrezpan hau, bai handixe etorri ginen uexera etorri ginen lekue lizarrako gaine ue da asari traile hemen nun baitetik pasatzen da eta hortxe dau izalgo mugea eta git justu nun baina hortxe, bale?
Orduan, gu horti bera torri ginen, da nik inon asmoan eguen hemendik gogora zeitzeko. Baina edi eta zena da. Aldapea latza bai da gorgoran ikusiko zuen. Eta orduan inon hemen imoztu. Hala? Orduan, egun hartan hola xe inon. Atxurbi dorronzo gaine lizarrabe eta hemen di bera jetxi. Bera jetxi. Mira, eta hemen bidean gatozela. Zan dizuten pasa hori hortxe dau, hemen digin behar dau. Hortxe dau atarpe. Hemen markatzen dit. Eta ez negin hemen zola. Gurutze bateo. Bateo da behar. Ez negin nigo lago izan hemen. Ja, zehazten pasatzen ez da. Hostia. Mundian. Pasatzen hemen. Kapazte izango jabar. Hostia. Hemen dize. Bai. Etorri horrazio, hortik etorri. Hemen dize zeok. Bidea horrea juteko. Ja. Behin ekonto bendan dago bentzanik. Indik askotan pasau neo, baina. Gurutzea. Ikusi behan. Hintxe, hortxe zoridea etorri ez tegoztik, hone? Argazkitxo horako zor. Bueno, eta mentxe etorri apistan, bestela bi itxurre hemen da. Mendixe pasatu du gurutzea horretzi deu. Hementxe da, esaten izuen atarpea. Bizarra bekoa. Ikusten da zuenaz, irikitako atarpe bada, bale? Irabili eta gero garbia utzi, bale? Hoxe da, atarpen gauzea hori da, Hau indonak, libre utzi do, nahi donak gaue pasau hemen, oba besen, egon? Bintxe hau irikita. Barruko partea seguro nea itxitan goa, oi giltzagin itxitoten da, baina ikusten ez da, bueno, babesa, besteik ez, babesa, zue, einek ez behar, egurre emateon ez horre badau nahi donantzako, hasi que morondate honez egin dako, ez da gauza, orduan, errespetau, eta, izarra, ikusten ez, hortxe egurra. Zer berezik ez dauke, baina, bueno, besteik ez da, zeke. Entxe, paraje ontantxe. Ba, bueno. Ba, guantxe ingo deuna da. Horre gori ibar. Aitxua. Hortun, hortik gora jo bar dugu, así que atea gurutzako dugu, eta hortik gora jo bar dugu, Aitxu hortxe data. Venga. Eta behin atei pasau deunen, hemen di pixat aurrea otorkoa, horko bidezke hoi ez, hemen di xingo dugu, Hemen dik ezkarra konta hartuko dugu. Hemen di xigora ingo dugu. Hale, pixate, zunduko zaitu eta berze, eta ikuste zue bitxurra hau. Galbirik ez dago ezatik, jo bardeuna hoxe da gora, así que eskubiago ezkerreago, baina nahi zaitu ez bintzet ikusi zazuen hasierako zelekutan ohuma.
xeldu gardi. Horrixe. Horti gora. Así que... hemen... broma eta aurki... aldapan gora ziko ga. Vale, hortaz. Beti bezala traka usteitze, bai? Bueno, hori, esan, izal dala, vale? Izal, aizkorri, hortxe justu dau, zera. Txegarate hortxe. Uexe da, lizarrako gaine. Gu handi bere inendun, eta bere hartu duen. Gaur, handi gonatorria. Hemen digore ima, vale? Venga, traka usteizio, bai? Justu xenda biatzeko nundidan eskubiago ezkarrago, vale? Venga. Parte horti gora. Hemen diga, xari trail pasatzea. Goldio... moa... Zanda irakurtzen. Axari trail. Mendigora. Hortixe horrengo duguke, vale? Venga. Bueno. Hortxe utzi deu Lizarrabeko aterpea. Hemen txegare ja haitxua. Hor ja pagarin sartzen eta bista galdu itxetu. Orduan ja, azeneko esplikazio txuat, pixkate gehiago. Jokatze aldea, batzuk zen, txapasa izan, bueno, ala xenepa. Bale, gu horko bide hortatik, pista hortatik, hortik honeen geho hemen digora. Han atzen ikuste zuena, atxurbi egin da gerek, San Martin dio, bale, bestaten. Dorronzo gaine. Hemen pinurin txontxorra hau, Lizarrabeko txontxorra, bale. Eta hemen dio ja, atxurbia gora, vale? Orduan, hemen digora zeituko dugu guain, bai? Baina bizta ja nola, ez dizio neuko pagari hartzen, horretik grau nizien. Hemen aldapea zego, orduan, pazientzikin lasai hartu, eta tapa segi gora, bale? Ega. Hemen txegatu zela, bardeuna dau, atetxu hau, pasabide hau, taldea pasau. Ikusten zue, horikin, horikin nola zeuden markauta, Axari traileko bidea horiz markauta, bale? Orduan, galeraik, zeok egon, uste zuen? Hori, aldapea zeok eta lasai hartu. Gaina, ritmoare kaskartxa marra zeok eta. Bale? Ben, langa kontrontatik, hobena hemen didezu jute. Vale? Venga ba, xo bertu. Lasai. Bueno, hemen txegeto zegora. Eta, dezenteko maldea zego hemen. Horizontala hola izango. Eta, zamateko rampea da. Dezenteko orduan, hemen lasai hartu. Por cierto, hau garriz bat, aizeik hotxa ezatateko aizeik. Pegatina batekin da, jazte etxuk. Pixka deigen ziok era bat hotxa etxiok entzen aizeekin, baina, bueno. Hala, hemen xuabe, BTB, bale, hemen lasai hartu bestela bete ingo zeate eta etxi eta buelta hartu gozu, bale? Ego rabento eta gozu, bueno, hartu bakoitzak eman daiken ritmo bat, eta tipi-tapa hortan txesegi, bale? Bidea markauta da, orduan, etzeo galerek. Ustez, hori eta Axari traileko marka izaitu. Hala. Bueno, hemen nire haitxuko aldapea ja pasau dugu, Baina, ez gutxietxi, haitxuko aldapea. Pazientzikin hartu, lasai, ez erotu zari bira aldapea da. Aldapa serioa dago.
luzeen asko ez da, 6 metrola izango dio inez, baina momentartzen ematea 45 gradu joten nahi gala. Eta itxo, mentxeia haitxuko txontxorra dau mentxe numetxe, ez dakit, hau ez da ez da guzti izango, antxe igual arraxiago da, hau mira, dure zerbait jote da hau igual zerbait izango zanbe gara egin. Hemen gainen errazago guta. Eta nik errazago grabatzen dut. Lauen. Xamurrago. Eta dio, aldatan hor. Arrazestu gara gaina bideoak ez da atxegin egaten. Eta hemen ja aurki beharro. Aurki. Bidea, hemen pista bada. Nintzen gogoatzen pistonekin. Aztaki palatati datorren adan, edo galdetuko jonela bai. Gehiago biltzen dieitzen dola neko adriago batzuk, eta mitsi izango da igual, gaine. Hau izango da gaine. Haitxu. Bai. Hauxe, txontxorra horre igual altu godola mateo, baina, bueno, hauxe. Hala, orduan. Hauxe, meningoen txontxorren gatoz. Mentxe urko izatean da platano txomato jango dugu. Tortik, izozko aldea saitxuko du. Hala, baina, bueno, gaurko aldape egamdinak pasaitxu difentzikin gaine. Hala, venga ba. Zota joa izagoa esapata. Bueno, goixe. Hortxe utzi diau tontorra eta bagoazte behize aurrera. Hala, joan ja altura ondina pasauzetu hau. Eta hemen ja behin honea jautakon xarrela jabinek ez ez, etio gorrena pasautze. Eta huntxio. Ostia, okaz punta pagarri hon, eta vale, orduan tipitapa aurra zeituko dio, bai? Venga. Espesa, hostia. Baite gorri, hala? Eskutu, Txira ikusten da, ikusten dio baina. Hala, hostia. Hala? Hala? Hostia. Hala? Kustu xeatzen guri, ha? Bestaretik ikusten den. Ez eskutzatu da. Hora. Hemen ardik hemen dareta. Horretan nahi dira eta agartzen zula. Hemen ardik behiz, altura honetan ez nian pentsago ardik emozionik. Hortzi zeu paz katxa horri numait. Aspaldi ez nizkian ikusten katxa horrek eta azken aldin ordoxika togozia paren. Zik ez gora inoan katxa horriko. O igual sekulo ez dibera ino. Igual nio nibili no menditik kanpoa, tío. Izango igual. Bueno, hortartzen bideo sartuko diet. Eta politena, osea, mobiletik grabotako sartuko diet. Venga, bideo ontan txea, segitu bideo horra, vale? Hortixe getozek. Antxe aurrago zo gaitxu, mendi goztek, pala taldea. Bida zer da nuen. Kamara egin ondan zematea baina.
Posizio opuesto. Zenbat maila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 altura. Lima igorra. Atro itximarraiz. Kable egin da lotuta zeo, baina ala ere. Hostia. Hiltzeko. Ega, horra zaitxiko dira. Zazo kablek. Lotuta. Nola itzen da? Kablek tirante jarreta. Hauta. Ega, gu bide, tio. Hala. Hemen palatako trikuarrio utzezue, baina ezer gutxi antzematen da, baina zoitz bate bat zegoen pinu bat edo eta bertan utzita izalaldeko egau. Gu beti palata esan zo, baina pralata hartzen digimen. Pralata. Estudio horreko ilobia. Ba, ala izan opa. Pralata. Hala, venga. Aurra zetxuko jo. Ega da, hortxe bali matzeok, haitxuko o palatako trikuarrie, ben bestatzeok. Haitxuko trikuarrie, ja dana galduta zeok, baina pago zarrau eroita zeok ez, ez talita baina. Kuriosoa, hortxe, 10 metro, 2. Hala, guk aurrera zetxuko dira hortxe. Venga. Eta hemen emateik gena. Bai, lokazleko ezeok eta pasabidea bendie. Ni galari uste edo motozalego lehen zela. Oinez kontzako etzik eduzte induen nik hau. Gara zalego, ez da, eskala. Hala, aurrera. Eskubiko bidezki ontatio. Eta hemen ja, garbi une datatzen egiztek, hortxe ja, etxegarateko gasoinerako parkina ikusten dek. Etxegarate gainekoa. Hor barra lai edo bazeok, Zepsako gasoinera gokorrezpaneok. Bera, hor, haratzen mendia hortxe paren. Eta hemen txegozteko. Eta hoen gainen hementxe, izozko gaine zukeu. Ziren 37 metro. Hementxe zok. Eizeko puesto gehiago. Lata jugo puesto. Ajaratz, eta izkorri. Pista politiak. Noide urbasa, txantxarra. Hortxe oidek. Oidek etxegarate gaineko gasolinera. Oia ez biziat ez dautzen, hemen ez nago gibili. Han bait txindok, aizkorria pare bat alizigotan, baina bera jaratzea adibidez, behin ez nago gibili, higo. Eta hemen, izozko gaine, mentxe berdik. Arrio gintxe jarritakoa. Bertziren da, 37 metro. Izozko gaine. Atzion diru eta bizartzi ginen. Hala, venga, tizatxiko dira. Ez zeate. Arri. Eta han udala itzta, pentsatzen dut. Oain izozko geltzek. Tala, oain aretzaldea jungo ez gautza aurra. Venga, bidezka izeitzarek. Uste zuen, asari trail bezala marka eta zeudela. Horikin dola. Un momentuz, hor geltzeko, ala? Venga.
Hortik egetozek, izozkoko gaine, izozkoko lepoa osan zaiok. Hau, zigat, baso erden usarra gola izan batxuk. Osoa zeo, golda eta daula ematea. Sustarran bila tola, biltzeko muturra egin. Zinez. Golda eta. Hemen, atarpetxoat. Osoa zeo gabi. Hauen. Dana zeubia. Zigat, baso erdean, no? Hala, hortik gora. Bueno, taia bateri pegatzen inok. Marra egetzeuke, así que zaitu niztalde guztiak. Etxeate gaine. Arat. Eskorri. Eta hori ja ez dizkiat ezautzen. Bueno, la chupa trompetas de viudos o tosi guztia dela hain politxek eta dituko, baina ditu tosiko, koidek kontu zokin, lore okin. Hala, eta hortxe ja aretzago batzeko, bale? Zeitu traka baino ikustez Axari traileko markakin batzek. Gora ingorio, bidezka utzita. Gaingaine jongo eztek. Gaingainetik gailago eztek. Aretzako tontorrea. Zan mugan eztekela, Okar espaneok. Langatik gautza. Hasta hundek. Eta guain, jongo inuzteak, Izalgo terrenotan okar espaneok, Vale? Zumba. Oye, ue atam, hau. Izal, Vale? Entxe gainainetik jarriko eztek. Hau jangarriotek. Zea egitzen. Gainoteko. Mentxe ja aretzako gainezuko bertan hor izalutzita bide garbie pasatzeko dana zikinduta kapazte izan adormen bide emazko iztek Entxe ja aretzako gaine bertan zeukeu, bilatzen badio pasatzen badik, Jos, haude, garon eman nago tontortxoa badan Mintxe zeuk Buelte emango jator pasatzeko Bai, txartu dira kontorra. Egon ba. Mentxezte batea. Hemen. Hartzen izan. Usoia. Balankaleko, mentxe. Politxe hauek. Atxasu. Leko errak.
Rata honez ikusten, oain pasatzen aizenen grabako diatorrea. Sakana hortxe. Tor izalda. Arat, korre. Hemen. Balan kalek behatzireun da laro eta bimetro. Venga ba. Bueno, eta hemen txien nioan grabatzen alderdi hau. Eta pasatzen hau bailan alde honta. Eta hemen txezeo bat hau alde. Txindoki. Leiza dita. Akaiz txikita. Sastarri. Danak hostxe gainen. Hemen lizarrustiko gain guztik. Dotore asko. Ai, joder, hemen txen eugan pasoa da. Kagoen la puta, ni ezin bila bigor nundi pasauta. Hemen txizan pasoa. Horti behera eta ze vuelta izan desasi dan etxita zeubek. Hemen dixi arrexago ze pasatzeko. Vale, bueno, tonea jautakon ja. Hemen di behera ingo dio, vale? Así que... Hala. Marcha. Hau ezaunagoa, ala. Eta hemen aretza gaineko bistak, hortxe juiztu dauzko gaine. Hemen ja Naparroaldeko gainek. Baina hemen Gipuzkoako. Eta hor dau ataungoa, hola da, hortio. Ez da zuzen, mugea, ataun da. Eitzen do, hemen digo, zuzen jun, horra, txontxo horronta, hemen digo gainez gain eskubia, ge horrezkarrea eitzen do, eta go gaineko horitzatik gainetik jarretxuz, hoi intxuzpu, hoxe, bida anatzen, beriain, eta handian, hoxe intxuzpu, handi gatzeago lepo, behizetata, irumu eta horratzen, eta atzeatzekoa, pentsatzet izango ala, ue, txaigorri. Baina txaigorri ez dut uste ata unanik. Eta hoi, askoa izangoa. Eta hoi ja, lizarrustiko aitzek, nola dare, hostik lareogo bidea aitzori azpiti dijo. Hoi, aieko. Hoi puitxearri. Artxueta, antena Xamieleko, Xamiel. Puitxarri, aileko. Han Erreniaga edo Igaratza. Hemen ja, alasko gainek, ganbota, hori. Barko nahi zaune baten. Hoi txindoki. Txindoki. Hemen alde hontatik raro emateo, baina txindoki dai. Eta hor, atango domoa. Atango domoa. Leitza dita. Agautza, sastarrita. Dotorek. Leku eharrak hemen dauzkeunak. Hor, sakana. Bertan daudana. Bertan daudana. Hala, venga. Bueno. Ba, hemen txekoat, ba. Goiti bera. Abitu beha, zarbaian. Guain egin behar duena da. Gainez gain, gutxi gorera puntu hartarte. Han ikusten dien zoitz. Horbilizkia aitarte, pago aitarte jun. Gue da, zuilo edo deitzen zaion lekue. Zuilo hartuko dugu, ezkerrea hola bidemoz bat, 200 metro. Eta ateako gea bide xur batea oilanga juteko. Vale? Hemen jaurreia dana bera dauko, ez dauko gorakoik. Orduan inbar dugu.
mendik oilangaldea jetxi, oilangatik muskia jungo gea, eta muskiti bera behiz jetxiko gea, Iturritza Kibitako bidetatio. Hola esan da Kibita, ez dakizu, baina, bueno, ikusiko zuen, da Kibita esan, eta ez datik, ez dakitu, indala ja berroi urteo hemen, batek Kibiatzu sartu zituen, da, bueno, izkata atentzioa ditzen zon, da, Kibitako bidea, no? Besteipe, Kibi landare batzu dara da. Ba, etxeako Kibiatzuk, eta besteipe, ez dago, inu esplotazioa, baina. Hau dau, jadana, txikituta, larra gartuta. Hau dau, kakain daleko. En usotan, lehena usotan hemen ibiltzen ginego. Hau, zekin duta, ja ganadu eta ekartzeztan horrekin da. Zekin. Hala, venga, mendi bera. Naiza, bidea oztopatzen diun hemen bat-ematek. Hoxe altxasu da, kamara honen kalia egin antzematen da, baina hoxe altxasu da, elkarren justu ikusten dana pikin bat, urde hain. Bertan gertzen diegi izan. Pistatxoa dau, eta hemen diatatzen zate, joan goatzen nola izan, baina hor kanterak nazional batan ondon gertzen nien kantera hori izan. Etxe garatzetik, etxeatetik, ene batea tunela baino lehena euskarretagatzen nien kantera horita, hortxe dabe, txentxorrorin hartzeko lehen, kantera die. Hor aurreago don pista bat hartuta da. Bakarrik kotxe eginda ez dago ez etortzei zatioa, pribatu eda. Altxasuko udaletxei zaite permiso eskau beharra. Pasatzeko hor biden. Ointxak utxik izan bide guruta. Bueno. Mintxe gatoz, hor, areta gainetik, bale? Mintxe, rapidoa eta hemen zen rapidoa, puesto okorazona hau edo hemen takit. Hemen igual izango zen, rapidoa, oza, entzaren, tarte gutxi beha izan, bai, hemen izango zen. Oso gutxi beha izan, hemen lehena zuaitze zeren da piatzeko leku gutxi. Bale? Hemen eskubiko bidea hau. Abereak dedekatuta. Hau, altxasuko pistea da. Hala, hemen jarraitzen badezue, ailatzen zate, kanteratako bide horta. Esan dizuten horta, bale? Hala, oine bide biz. Zantanak, ze hostia da. Hala, hemen dago zue hor beheran ikusten duzu, hemen gesten den bideonek, besta pistatekin egiten da topo, bale? Bai ezkerrea jun, eskubia jun, leku berdina juten da, garrik. Hoi, aretza, opala atatik bueltan juten dela, hemen eskubia hartu ezko motzagoa, garrik. Horrek besta lekuatetik buelta ematen zetio, baina bik leku berdinen juntatzen diega. Eta aldi beren zeitzen do, eta muskia dihon bidegurutze berdina jatzen dira. Eta beherago junda, goizen esan dizuten pistabidea, hane teleriko ondoko bideaztatik, honea atatzen da. Baina oso bide luzea da. Vale? Egin behar dagoen, gainez gain, altxasue naparro eta Gipuzkoa bataunen gainez gain, jungo gea, aurrea tarteaten, bale? Venga. Hemen nahi izan behi da, hau zerre, aitzeo? Altura hontan hemen 900 metrotik gora gerek, eta etxarrin da zerekenak aitzek normalen behiran zerek, alturatan epagoa datek. Eta behitu dira, beste Googleek dauen Googleen sortan da, ez jartzenik, Karkus Pireneika, ametza arrunta. Baina jartzenik, Roble Marojo, Roblen aitzen familiko zerbaitek, Karkus Pireneika jartzenik, gara segundu bat. Nahi guztien duen. Karkus Pireneika. Así que, bueno, en el este pasa roche. Hala, aurre zeitzuko joa. Beti bideo ontan non, bale? Oain inberdion tramoa, txurieta gorrin, bale? Venga, aurrea. Eta lehena besan dizueten hau.
Oso politxe eta... Kukupraka. Escropularizae. Escropularizae familiako landare belarka ara da. Digitalis purpurea. Oso toksikoa. Así que kontuz, bai, oso politxe da, baina jartzen do. Sendabelarra bezalare belabileik ez, baina 10 gramo osto lehor, 40 gramo osto fresko, hilgarriak dira, gizakiarentzat. Así que... Aztibili. Oso ikusgarrik die morea eta hola oso politxe, baina... Azti, bale? Kukupraka. Hala, mentxe zaitzen do, bale? Bidea ez dago galera bideo enten, bale? Nik esan arte ze nun desbideroko gan, segi bideo honi, bai? Ego. Bueno, hemen txegatoz aldapa bera, bale? Hor momentuaten hemen goiti bera bezala egiten do. Eta hemen harrikari txikiaten bezala. Hemen noen desbidera bingo be. Vale, hemen txe desbidera bingo be. Balin bada bintzat. Pasatzeko pasabide balin bada bintzat. Horre eixo. Pasabide ere itxita da hemen. Berez, hortik humarre da, hemen justu eskubia egiten da nontan. Hemen justu eskubia egiten da nontan txe. Ikusten duzu da. Hortik zuzen gatoz hemen eskubia egiten da eta hortik behitze ezkarra emar da, bale? Guk hortik aurrera jarritzen bazue, atako zate, ba, bueno, hortio saltxe mendia juten zate, aurrera gobiz juten bazate intxuspua nioiako zate, hortik aurrera behiz itxuzkoa berno, irumugata, eta aurrera egiten bazue, olizarruztia jetxio, ez dela txaigorria jun, da, bueno, handik aurrera txarri alde jetxio, nahi zuena, bale? Gu horrin behar deuna da, eta berez, hemen ixe da bidea, ean hundi pasatzen nahi zen, hortik eola, bale, hemen dik ezkarra egin behar du, eta hortik, hau da zuilo edo deitzen zaion lekue. Eta gu behar deuna da, hemen dik ezkarra hartu. Bale, eta hortik, eakutsiko izuet, ze bide eta edo, enpalmatzen duen, bale? Venga. Orduan, berez, hemen txe ezkerre hartzen gendun, baina, bueno, garok nola itxita dauken, ingo deuna da, hemen dietorretakon, eta batek egin da dauke, justu hemen dixe, sasiok eta zapalduz, bidea zahaldu, Epe, non, bidea igetzeo domen motel, bidea, bueno, hoxe, aldan lekuti bai. Eta ikustu zuen, berez bidetxoa badala hemen. Bidetxoa badala, garai. Ordare 5 metro, pasatik ez dauna. Orduan bortixa, bale? Benoin, hemen dik aurra, bale? Ega. Ba hemen, bidetxoa ontatik jarraituko dugu. Mendik aurre, eta hemen, eta izarran, borda edo, eta izarran, no? Bueno, ez dakit pazerrote da, no? Bordan bat, o aduanan bat, edo, azkalo, zerrotean, ez dut ezagutzen, no? Ez dut ezagutzen. Eta hemen da, txurieta horiedan, ibilbide bat, ni okarrezpan hau, atan udalak egindako zeak die, ibilbideak die. Segurazki atango udaleko ibilbideko behidatzen baituzue, seguru hau azaltzen dela. Bai. Eta, bueno, boixe, hemen txe pasatuko gea, 200 metro dare, eta hor, aretza dijon pista atatzen dago. Eta eakutsiko izuet, bale? Venga, kontuz, bastante lokaz data. Bueno, eta hemen txe ja, sienda goixe, 200 metro dozke, sienda honetxek, nahiko deixente urgestea eta nahiko buztintxue da, gordo, bueno, konto pixatekin pasau, eta listo. Vale, eta hemen, ateatzen ja, makilo batek arreba, no, beti izatet eta seguro ez gazta. Sasi, bideko, sasi okentze gore. Vale, bueno, ba. Hemen egin behar dugu gauzat, lehenengo bideo enten sartu behar baina bideo hau bertan hortxe utzi egin behar dugu baitare. Vale? Bideo hau da.
Han lehena ikusi deuna esaten izuena bi aldetatik junezkeo, hau eskubia ez etorren azan. Leku berdina eta zentzate. Hau izan eskubia ez etorren azan. Orduan behize, behera gesten da. Gu behin behar du behiz, bilionta jarretxe pasaz, hemen txebertan hor eskubia behera jetxe. Tortik, jungo gea, Jesus, esango et, ollanga. Venga, guatxapa jota. Bueno, orduan, hortixetakea, ez da bartu gara, ez aruntza eta ez onuntza. Hemen txebertan, hemen diber hartuko du, bale? Hemengo xenda txiki hau, hartuko du. Xenda hau hartu. Eta hemen dibera jarraituko du, bale? Eta hemen diatako gara ollanga. Tordo atarpetxot, kusiko zu, bale? Xenda hau zeitu goiti bera. Hemen behera ja, tana behera gara, bale? Venga. Hemen bideo txuri horitan jarraitu zeituko du goiti bera, bale? Txuri eta horia goitik bera. Eta ez dakit, hau, raro dau, zoru hau urra duta bezala, Azurde ibiltzen dien dago. Zer izatik da urra duta, hola, guztintxue dau. Golda bindu dago, Zaripa? Vale, txuri eta horin goiti bera, vale? Mentxe goiti bera. Venga, eta mende eduko gara, estalpeatea. Aterpeatea esan egin. Venga. Eta behira, gara baten, zenbat uso pasatzen zan, eta honen. Zenbat eizego postu. Zei kamara xarronegin apozketzen da, baina. Hor goran. Postu. Zidea da egurrezko xarro ginen da. Latza, Bi altura da gaina. Osa, bi izkailera. Bat puntuatea eta bestea zeharka bestaldeak. Venga, bide xurrontatik horreino, zeitzuko. Linea soro, leku. Bueno, hemen txegatu zela, ollangako bordea, bale? Digitakoa dau. Nik ez nuke hor gau egingo, baina, bueno. Atazta behar da naga puro maten, Hortxe dago. Handi gataz, bale? Bide hortatik, Hemen ollangoko bordan uzten dugu. Eta gu bide xauntatio. Mentxe, errepetxo hau xeio, eta hor besta bidea tartuko dut, eta ja. Baiti bera jongo. Baten dugu errepetxo. Pago etxiki diela, bide oso zeu. Zola puzkean. Honek bat itzala hemen. Hau garbida, hau ez zerrezpazitzen honek itzala. Ustuz da? Pagoa, bikaine. Ollangako bordan. Bueno, nagoen. Mentxe. Bide hontan. Goiti bera. Vale, ikusten ez. Ja bidea dago hemen dezentekoa. Vale? Hortaz. Mentxe jetxiko hemen dio. Antena muskiko, antena jauko. Vale, be kilometro ato geixo. Kilometro terdi ato lehen goi. Hemen antena. Venga, hala ba. Bueno. Boix, hemen txurreztek. Bideotatik, ez tegin horrein. Oso jende gutxi behin. Oso gutxi. Ikusi dezue, nola zerean itxita zeak. Hor atzeneko pasabideoztan, garokin da itxita zerean. Eta ezin izan gaitzek pasau, aldamen ez dut. Ideain, orduan, ea azten hauen nire matiltxo bat ekartzen, azarro egiten, alabintzat, pasautago lekutik garbi utzi urrun gontzako. Pixanaga, bueno, belar zarrak eta kenduz, asabidea bintzat egoteko. Orduan,
horretik aldi beren esanen izuen igual komeni dala, hola ibili behar dezuenen mobilen edo aplikazio bat gestea Wikilog edo holako zeo zer nire Wikilog ibiltzen diat eta, bueno, nahiko diat egon gaituk igual bestatu profesionalago edo bueno, ni gautxe hartu nien da hemen txibiltzen hori zate izuetzatik, askotan hola, ikineraren lekutan igual bidea ere ez dek ikusten epa eta bidea ikuste ez tanen ez arroe balimazazte, igual bide gurutzea pasatzeko kontu hau pasatzeko arrisku edo guzu taldiz, ingo batzen du aplikazion bato ekarri Wikilog eta estiloztakoa abixo ematizea, pasatzen batzu bide gurutzea klik, ben kamaran da tarte gaitzen dek behiratzen dek eta mobien abixue Wikilogek bide gurutzea daukazu 20 metroa edo bai eta edo arrasto uzten aizea igual bibide zaudek eta bat hartzen dek eta ez abixo ematenik ez besteadek la GPS seinalekin ibiltzen dituken hauek baina alde zaurretik deskarga autoki barrazu hoi bai bidea bezala koberturaz kanpo zaudetenen ezin dezu lehitu mapa ibilbidea alde zaurretik deskarga hau tutorialak mila daren nik ez dago ez talentuik ez gauza egiteko nire ibilbide hotxe egiten kosta egiten zaiak orduan vale bueno, hemen txegoztek, vale hemen aurrak aseituko diagu horrezkarratzen diagu kurba eta ja enfilatzen diagu muskiko antenata, vale? Ega ba bueno hemen ikusten dezea pote hau ez dut esmoko izarran ez da bideon baten jarretako den igual besta maten esan dut boida xagu xarrak api indezan api itxiko launtzeko kaxa o kutsa txikiat sobrare xagu xarrak arriskun dare galtzeko arriskun eta launtze aldea erantzako, hemen bai, zakit hemen iluntzasun ondo ikusikoan api itxiko launtza modua kutsa txikiatzuko jarri dira hoxe launtzeko nik hemen bagarri ikusi tutorik ez tenun ez dut ikusi justu atango parajeotan eta hau dau, hortxe dara muskiko antenak tor dau, oilangako bordea atarte honetan dare apiok venga, benixe, behera zeitu gara hemen behera gatozela aurten martxan jarri duen muskiko antena berri zaharra hor dau, eskubita eta hau berri askoz gehi ikusten da guain urrutit ikusten da guain antena nire behida jarrita horrego ia zeon erdi espalduta eta seinale arazo duten orduan guain asko zubeta vale hortxe, muskiko txabolea eta esplikatuko izuet bide desberdinetatik noa juten vale, eta gu zein hartuko den ega bat bueno, hemen txegia muskia aldatzen bueno, muskiko borda batkau vale hau da muskiko borda edo ditzen zaien eta hemen besta pista batzu batatzen eta esplikatuko izuet vale horrik hasik ezein gu hemen ditxetorri da, bale? Nagusi edo ikusten dena. Eta hortzik gesten da, nik oizen abitu nahi zenen, teileri basarrin ondon, zeon bideat esan dizuet. Hemen digora, nahi zen muskia edo aretza juten da, hemen dik pista harta atetzen da. Bide gurutza harta eman gozit, hemen di harta mazte, bale? Hemen digora, antenata, oilanga eta indau bidea. Eta hemen dibera, ja, lauztierreka gauzoa. Hemen daukeula borda hau, hemen besta bidezkia badau,
beheran. Ikusten da, gutxigo pasautako bide bat ezela. Bai, hau esan dezaun Ergoien auzoan gainetik dijon bide badala, orduan, daren adar desberdinek honea ematen du. Bale, zer altura gehiago dijo. Orduan, ez da bat, hola esplikatzek esateko leku batea juten da edo bestea. Orduan, adar desberdinek lotzen ditun bide bada, bale? Ergoien auzoan gainetik. Eta gu pasau ardena da guain, hemen dixe, hemen ia ikusi irantzeman ez daiken, ia erditxitengo da pizta hau, gu horti bera jetxiko ga, bai? Orduan, esan dezaun, egin deula. Kokatzeko behize. Horti jetxigea, hemengo hau, ez tegu hartuko, horti xe jetxiko ga bera. Vale? Eta hortik kotxekin etorren nahi balmez. Hemen aparka hau edo nahi zuen. Vale? Hau muskiko borra. Venga. Bueno, ba esan da bezala orduan. Hor gainen dago, anten dutako bidea, kotxekin etorren nahi batzue. Hau da, ergone gainetik pasatzen duna, eta guk, hemen, bordatio, lehenengoa bera egiten duna, hementxe behera jetxiko. Hau lehen hau garbigo egoten zan. Jendea pasau iken behizan hemen dio. Gurtik, traktorek. Eta gaur honen ikusten zuen bideska batea. Ia izten nahi da bideska ere. Vale, guk, hoxe, bideo onta jarri. Ja bideo jarretu behar du beheraino. Vale? Iturritzaino. Iturritza uzuneaino. Horrek zen edo ja, hemen bizia. Zaituko deula goiti bera. Venga, horra interesa hor garri balima dago, jarriko izu. Hemen bera zatozela nola ikusten da nola. Ibedrolak eta nola garbitzen dituen kablen paren, ez egoteko txispai geroitare zua hartzeko. Epa, hostia, txorriztaleko zer. Hor ja, ez zego garbia baina, hemen behitze pai. Hoi, izango dek antenan alimentazioa, elektrizidadea aiatzeko. Repetidorea. Muskiko antena hori martxan eukitzeko, argindar. Bueno, ba hemen txeseituko dugu, gole? Ja leheno pistea zana gaur raundek, bide xarrat. Lokaztutakoa. Motozalek egiten duena. Ega, horra. Bideo zuzue bidean, ze arbola puskadaren eroita. Jata puska da hortio. Zerre, aitz amerikanoa, hau zea da. Baina, hola. Bueno, hemen bide kurba iten dik, horti zaitu behar dira baina. Puska egin da zeba. Aitze bototei ba, Sustarretatik, hau zuita zeo. Ikaine, aiz amerikanoa, ez teka baitz. Zarrera. Bai. Egurra ine dezuenak, torrean, Bakarrik, honea tratoren igiotzea kosta baitala. Hala, hortu izaiten diaguk, Bueno, eta mentxe grabatu da justu zuaitze eroita, mentxe darenak. Hemen iti bideok, pista kurbe. Ba, justu hemen, goitibe dartzen nion hortan, besta bideo baten egin dana, ni hemen dietortzen itzeala eta hortio zeharkaldia tein da. Oire ikusioik ez bale? Horre, ergonetia bitzenok eta aretza, oilanga, etzik nola zeukaten izena jarreta baino. Kasu hortan, hortik hemen dietortzen itzean, eta hemen digora igotzen itzean. Bale? Orduan, gaur pistaz behera saituko dira hemen. Pista hau beheraino saituko dira. Eta hau atako dek, iturritzako zubia. Iturritzadek ergon eta San Gregorion daun hau zuneat. Eta kibi batzun ondoti eta pasatzen. Kibi itatio, esaten zari egon. Vale? Ega. Bueno, bideo oso itxita zeok. Oso itxita zeok.
ikusten da zuen ez. Pasatu barra zeok. Ikusten da zuen belar gainetik hemen. Garbi daunekun. Jo pagari nintzalen ja ez egazitzen baino. Hor garbi daunekun, osea, arbola izan legun ikusten zuen. Garoa, osea, zie, belastikine. Bai, men pagari eta eusten ziok garbik, atatzetxeu lau gauza. Baina garbi daunekun, osea, arbola izan legun. Eta utzi zengo gainetik ikusi jauna kablea pasatzen dan lekue. Arbola ipeko. Hala. Hau xete bai. Kablea pasatzen dan lekue. Hemen bai, behitzazik ine. Pagari nitzalpen ez gatatzen, baina hemen indarren, sasie, garoa, dana. Venga. Bueno, hemen bera gatezela. Ustezue, bideo nahiko hausitazioak. Hemen pendita hundidaren inguruotan urek aberia hundigitik. Asko jaten dik lurtzorua. Erosio hundi ezortzen ziok. Zabai, zinizkiba bideak goz handigo. Eta zulo kosta hundi gatzitxo. Horren, bizikletan da, ez okurretxo. Txikitutak zeok. Ekoatutan zutik ekosta bitek, horren bagoaz. Zuek ikusi. Edo bideo ontatik etxinei dezen, edo bestela, gorago esan dizueta, nik ergoneti etorri nintzeneko bidea. Handio jetxe. Aukera daukezu. Bai? Bigide ustezot hemen. Suerte bileko, xarrak iten hemen. Arrotuta zorua. Hemen hobeto zeo, baina hor gora meintzete ura asko gesten dek eta zeo que bai oso txikitu da zorua. Orduan ba, mena de bide, itzeikiatik, kategoriko bidea zet. Orduan ba. Venga, babaztak bera, horki ja iturritzaldea etako ez. Baina, pixat luzea iten nekau goiti berau. Zuek erabaki. Bueno, eta hemen txeia pistan bukaeran etozek. Hemen ikusi zazue ura asko etortzen dela hemen bidean da harrie biztantze dira. Leko arkaitze orduan oso limuri ez leko askotan. Orduan azti bili, bale? Oso irristako zok, limuria irristako. Bale? Zuek ulertu zazuen. Ergone aldeno esate behintzat, limurie. Matematik esan zian, ez egazko esaten. Baina, zean esaten duzue. Ergone aldeno esaten duzue. Batxika, ba? Jabetu benoan. Ezkarrea, hemen. Bale, hemen behera zaituko dugu, bale? Hemen ike mazue, bide bartu mazue dek ergonea zigok. Bilbide xo edek, sarrote gatatzen egostik. Bideon baten batzuk atein da. Hemen bideo inean ergonetik txulotik gora urkila atatzen nokena, eta gor GR batetik behera, eta behitza ergonea juten hau, hemen diguelta juten hau. Kusin nahi dazte bideo oso. Egu kibita tio jetxigizteko, oide kibitako bidea esaten dana. Ez dek oso politeo motibagarri, zigan nola esan. Oso zikinezeok, arrie asko matxakauta urekin, leku asko da nirristak hor orduan, ba, betzik epa. Nik igual hau ezautzeko jarri zuet, baina nik bideo ontatik ez zigar gehiago jetxiko noken.
ez da lekun bago mendago nizoken. Hendik ez adibidez, Muskiko bordan, esan dizu da, behera ataz daik ez pistan. Jesus, laustiarreka jetxeik ez pistan, antxe beran kasi bidean hobearek. Eta bidean entzartan. Opak izo zartan. Ikusi dizu zintak inda belarson. Zinta jarrita belartxon. Baudek, motil batek indik, oso txirrindu zalearek, eta behar, krosen ebiltzan, pare bat etorrioan, baserri bat eusizien, da terren hozukien, hartu dizkik ezek, poste atzuketola zinta atzuketa, eta ziklokroseko tramoa dezela inik, detzik, 8 metro gola ezote azken. Hemen txibiltzen dek. Bueno, bere umeek, da bere launenak, eta pribatu edek, esan egin, eta hemen ibili barri baita ere, beha guzten bai, goinbitatzen bau, hemen ez dugu egin sartek. Vale, hemen ja, horre errepidea ikustezu ebida. Ikustezu ja. Errepidea, haude ja, ergoiina, kaixeta, naparroaldea dihon, errepidea. Bai? Ja, gatu gaiztek iaia. Haudek Iturritzako auzunea. Iturritzako auzunea, horrek. Hemen txezuek Iturritzako zubia. Eta guk egingo diau, hemengo bide xur batetik. Resa ondotik. Sangrore jatako estek. Falta zaiguk 5 metro. Elmuga jatzeko. 5 metro, kilometroat asko jota. Vale? Orduan venga. Vale, ikustezu, Iturritzako auzunea, Iturritzako zubia. Hor bai. Ergonea, kaxeta aldea ikusten, kotxek, Naparro aldeako bidea dugu, vale? Eta bere aldea behiz, San Martín, San Gloria, San Martín, Lazkao aldea dizon bidea. Vale. Eta, boixe, hemen txeakutxe behizu, hemen txeolekuat, gaztek eta bainatzen ebiltzituk. Saltatzen da. Hemen denun batxe. Bai, hemen txek. Hemen, putzu atola nahiko zabala bezala itxek eta gaztek eta honea tortzitu bat honen bainatzea. Hemen saltatzen nien, da. Nola egin duen, hemen ni sekula zen hemen ibili. Baina, bueno, hemen ikustezu lekue bazeo bainatzeko eta. Vale. Iturritza, hau Iturritza berri, toi aloska. Eta hor bideen aurre jonda, Artaitxulo. Artaitxuloan izenan famosoa. Bainatzea gatako. Abizen atzea gatako. Hemen kable jartzen da atan guat oso ezaune izeuan. Aurreko markadan erdialde erdipare hortan. Iratinaan ebiltzuan kable jartzen. 12 kilometroko kableat igual. Arbola garatzeko, mendiek gora behera atatzen zian eta. Etxe hortako ban, hortik gora hartuta. Artaitxuloko gatako. Gero deskribapenen aberra bilatzen jaten. Deskribapenen jarreko jat, akordatzen man nauke horren informazioa. Artaitxuloko kablero. Batzeo gaina Facebooken horrealde bat. Kablelariak, otauziatzea bere hilo, bere semen bateko, bere biloan bat, o zeinek ematen don, oi. Hortaz, bai, famoso izan bere daien. Bueno, bideontatik, oazen ma, San Gregorio aldea. Ikustezu ez bide atxegin edan, Lasai, eta mentxe presa, ur gutxikintzeo bain, hortxe, baite, goiti berako, hortxe haitzen, Mendixe zaude bidea,
Aldabenetio pasa. Eta, boix. Mintxe. Bueno, jendea zeok eta gero xago grabatuko diat. Bueno, jendea zen orduan, horregatik ez da grabatu, bala? Zakit zeintzien, da, umeak eta zeren, eta... Bueno, mentxe dago bidea, ikusten duzu, Txukun gordetako bideak ze politia gatzen dien, Oine, tak, izona hoi. Zer, gautzen bizkarra zeinetan. Kurioso, ze politia gatzen da, zain dutako belarra eta lekue. Hala ba, horti xeia, Sangrori atako geha eta horria bukatu ingo da. Bueno. Ba, askoz gehiago, gaurkoz, Nenuen ja Sangrori gauzonea sartzen geha, así que, bueno, ba, bukatu iten. Bukerako jetxiera hau, ez da bate politia. Eta gainea ondo jeste gordun. Ez da bideen bat bilau bat jeste gortik hobetu. Hoi baino. Nino hone bintzat. Ez da bidea bilatuko nuke. Hoi baino hobeto bilatzeko. Zer jesteko. Zati, bueno, ez da guztu gehiagi. Goizen egurrotan nahi zienak. Uztixe, aizan nartzen egurra. Eta, bueno, deskribapenen jarriko izuet traka, bale? 1 kilokeko traka jarrikoet. Eta, bueno, ba, ez eman me gusta edo behatzorri, bale? Hala, jende gehiago hori eskaintzen dizkiota euskeraz pedukik, bale? Venga, men bukatzeko ikusteko, hoizen hortik gabitu geha. Eta honea xea jauna. Vale? Sangrorikoa, hauzoa. Venga ba, besta bate arte.